zer da, bakit oso sukaldaritza tradizional egiten dezuela, lapikoko sukaldaritza, baina zein dia zuen etxeko adibidez ezin dian falta platerak? Ba, beitu, guk hemen daramagu 2 urte, ez? Orduan, ohandikan goiz da, plater historikoak daudela esateko, ez? Orduan, baina, bueno, bai, ondo funtzionatzen nahi diala, pare bat, hemen programatan azaldutako ravioli, nola ez? Txanguro ravioli hori, oso ondo funtzionatzen nahi da. Gehore bai, pitxoia edo usakubia. Bai. Azkenian gure sukaldaritza edo guri bizitatzea tortzen dien jendia da, gixatuk eta lapiko sukaldaritza hori horren bila dijoana, ez? Eta orduan, horrekin zeikusia dakana. Ondo, eta Paul, badaude horren plater batzuk, edo bat baino gehiago aurreko zazpi tabernan lantze zenutena eta ezin izan dezuena kendu zuen bila horren etxea juten dialako. Bakit hor nidakazu bakailua eta bakailion tripak ikinindako plater bat. Nera eta askotan jutekela jatea gaina, Bai, ez totzea, bai. Zuaitak arraizo paskatzeo. Arraizo paskatzea aldo. Zuaitan bitartez, ingenun arraizo pa hoi kartan sartu. Bai, Zuaitan gatik. Vale. Zuaitan eta bela unak. Ondo, ze launekin jutek, Donostiko launekin hola? Etzak inongo dian, bino txakolindegiko bazkidik. Iñaki eta Juan Jolanda eta hauekin jungo. Jende jatorra. Ona. Bueno, eta adibidez horretaz gain, ze gauzak egitu dituzu zure kartan, edo zen motatako, zen karta ematen dezu, degustazio menua, zen motatako karta dakazu, alegia. Dauzkau hori, ez? Jangelan, pintxotaz aparte, jangelan dauzkagu hori, karta, platerak banatzeko, bakoitzatzeko, eta gero dastaketa menua. Baina zertan oinarritzen den gure karta, azkenian filosofia hau da, ez? Euskal sukaldaritza landu, betiko sukaldaritza landu, bino azkenian sukaldaritzek ematen digun askatasuna erabiliz. Ez dakit, sukaldaritzak ematen digun askatasuna esan nahi dut produktu berrik, kanpoko produktuk, pixkat, askatasunakin... Ez gara gelditu piperrautza tipula eta txibitan eta batzuetan. Baizik eta gaur egun, hainbeste osagai dazkau kanpotik etortze zeizkiunak, hain honak, horri biltzea izela ikutuak ematen, ez da? Beti errespetu batekin, baina, askatasunakin, ez?